Kaixo denoi, eta zuri bereziki Jesus Mari. Aurkezpena hitzez egin nuen, baina orain erantzungo dizut gazteleraz, bideoz. Bai, esaten izuna, lehen urtean gaizki atera zen, baina ilusioa ez joan, eta aurten ikusten de posibilitatea pixka bat behintzat esperimentatzeko Flipper Classroomekin. Ikastetxe berri batean nago, eta ikastetxe berri honetan badago nire horretik lan asko egin duen jendia. Eta orduan jende horrek badauka prestatuta gaia PowerPointen bidez eta horrela. Eta pelikularen bidez izan beharrien PowerPointen bidez ere egin daiteke Flipper Classroom. Eta saiakera txiki batzuek egiten ari naiz eta oso animatua nago. Eta eskerrik asko, lehen urtean erabili nituen zure bideo asko, eta oso ondo zeuden, noski, horregatik erabili nituen. Eskerrik asko, Jesus Mari.